Epalagunok ongi etorri lastotxapelen kanalera eta ran jarraituko dugu Mirror of Madnessen bigarren bataia. Horrekan aurrekoa jokatu genuen. Hau orkoen kontra jokatu genuen. Borroka hori eta lortu genituen bi gauzatxa horiez. Eta gaur borroka esango nuke zailagoa dela tokatzen zaigun ari garen kontra eta dituzten abilesiaren kontra, batez ere konde vampiroak direlako, eta ez dakit izan daitekeen agian Manfred edo Vlad, baina konde vampiroak inbokatzen dituzten ez unitateak eta bar, uste dut gerra gehiago emango digutela eta bar, eta saiatuko gara alik eta hobekinen egiten. Beraz, aurrera goaz. Heimlich Kemmler. Heimlich Kemmler ere abilesia dauka, bere zombiak ohikoak baina askoz ere indartzagoak direla, bale. Ikusten dut beste eguneko tropa berdinak ditugula. Bueno, kisiz zentzeko izan daiteke. Zentzeko de aurua. Welcome to Hell Fen, Demon Prince. Sinch manifests this cursed haunt in his realm, but with a twist. Though his gaze grants you power, there is no victory to be had here, only validation. Use the abilities bestowed upon you, and revel in slaughter. Endless glorious madness! Ah, vale. Sonalde hori baiztu behar dugula. Men of the North. Salditeria harina oberen. Horretzak eguen mehen. Nekrofagoak, nekrofagoak. Zombiak ez dira oso gogorrak, baina asko dira. Beraz, masan daukate. Ginda, da, bueno, hasi gara, baita zela bat ari. Baina, hasi gara. Eta zuek etorri atzera. Defendatu behar dugula zirkulu txiki hori. Supreme Demon! Horra esatera, no? Barguiste en contra. Barguiste en contra.
Und auch Hemorrhage Gemmler. The deceiver's servant. Gemble, agatu behar zaitu. Moguito.
sense destruction! Carnage unbound! Get there. Orain dezakegu garbi eta politua. Insanity! As is fated, we bring madness! For chaos! Ah, caca! Color hebreo no tiene ese rato, nai. Mercy!
Demon Prince! I will conquer. For the changer of ways. Back! Fall back! A ver, colores verde izatea. Diston putada. Era ni izatea que se dut bate. Azkenengoak batalla bezdera azteko da azteko aliketa hemen goiti guzita nola borkatzen duen nahiz eta barra izan duen bueno, hau ez dugu lortu, babeno lagun okau izan da dena, espero dut gustokoa izan zaizuela, eta horrengoan gehiago.